gure udaren artean amorillo jator eta euskaldunik baldin bada, hori ez dago dudarik Aitor eta Enararen artekoa da. Eta gainera edozein aitzakia, edozein momentu, edozein tarte da ona, hori gogora ekartzeko. A ver, zer bazut, Oier. Porro bat egin dugu, galdetzen, noiz banatuko duzuen zuen bakoitzak duen bidotza, beraztinari. Zer tanto exameo? Orduan, bakoitza bere bidotza bestiari mateko, zen bat emoten. Oier, salsero! Nolan gotu duzu? Idea ze izan zen zurea? Idea zurea izan zen? Bueno, bai. Esas guztiko. Bueno, guzti da norbait hemen. Zer? Bihotzaren kontu hori nori okurritu zitzaion? Nik uste Oierrei okurritu zitzaiola, oze? Ni? Bai. Keba. Venga, Oier. Arpegi horrekin? Ez dakiztenei okurritu zitzaion, baino... Barrezka, Aitor! Gustau zitzaizun da. Olatz, Emozionatu zuten, Olatz, lau hilabetez, mutil batekin eta oraindik ere ezagutzen ari dira. Ezta? Adian ja boste. Bueno, ja lau terdi ere bai. Auskal. Aitor, zuken Enararekin ja bigarren asteburua. Ja eskontzeko ja garaia, Zuk neska, komentatu zenuen, arratsalde batean gutxi gora bera, traza hartzen diozula. Ezkonduta, ez dakizu bendik? Hori galetu egiten, zer puntutan daude? Ezagutzen, ezagututa... Ezkonduta. Ezkonduta, ja? Hoizan despidea soltero zeikin egiten. Begira, biok elkarrekin gainera polita, ezta? Mogoiona, eske Batu zakala bizarra puztako. Hitz egin nahi duzue, hitz egingo duzue, zerbait esango duzue? Edo... Kostako zaizu. Bai, Olatz, esan, zuk. Lagundu dira. Kostako zaizuela uste nik zehoz esatia. Bai. Osea, eske, uste bi bikoteen arten desberdintasun oso... Bi bikote? Bueno, bi bikotek, osea, nahi zut esan, bi bikote eta zitzeiten nahi gea. Osea, jode dena esplikatu behar da. Ja, hiru ere bai. Bueno, bai, oida, baina honena da, nerea honena. Osea, Gartik aurrea o... gazta, bai. Enarak ez du ezer esango, Aitor. Ni gutxio. Jo, batzutan kostatzen zaizu isilik egotea, Bueno, hau zatzutan isilik emara. Nakor, Tamaia, ezkonduta hemen daude. Galdera bakarrik, bai edo ez nahi dut erantzuna. Liatu zateia? Bai edo ez? Ezkonduta gaudela, ja? Ez, bueno, baina batzuk eskontzen dira bandik ez errin gabe. Bueno, nabari da hauek, rollo hau diskrezioz eraman nahi dutela. Baina kontua da Morgan aterpetxean sekreturik ez dagoela, ez dela existitzen. Enara eta Aitorren artean oso rollo polita ikusten dut. Eta ez dakit haiek ikusiko dute, baino... pegatu egiten dute. Enara eta Aitorrena, osea, netzako da superpolitxa, nik esan nuen, ez? Eta uste dut gaina oso ondo diela gauzak egiten. Errespeto bat, bestean errespeto askorekin, kontu handirekin. Dia oso reserbatu biak, Aitor igual gutxigo. Baina uste eta Aitorrek Enarangatik baita bere, osea, erreserba egiteala asko eta asko errespetatzeula Enara, eta hori da superpolitxa. Talde barruan ez da ezer nabari, baina gero jaietan eta hor batxutan perreatzen dute, baina... Bai, ikustat posibilitatea futuro batean sozitu, pareja politetu. Etxeko pareja deu, ez, eske gaina da pareja bat, eske polipolitxa, bueno, eske usted denoi gustatuko litzakela ondo ateatzea hori, ez? Aitorren ara, zuentzat. Irudi horietan entzun ditugu, rollo polita, rollo oso polita, superpolita Argoitzek. Kontu handiarekin dabiltz, errespetuz, etxeko bikotea, pareja. Zenbat aliz entzun dugu ja, pareja, pareja? Aitor? Kera gare. Zatoz, mesedez. Violines. Tirapu, violines. Gabon. Enara? Zatoz, mesedez, baita. Baina, horre honen baina. Eibar, txalo bero bat dia guentzat favorez.
Bueno, eta hola hemen gaude eta postutzen naiz esaten du kanta hark, Aitor. Bai, harra kanta. Eta ez diazu ez esango, Aitor. Kariño pixka batetara izango da. Ez? Kariñoa eta... Kariñoa, bai. Kariñoa, bai. Lagun honak. Bai. Eta maitasun igual dago. Pixkat bali madera. Ke ba? Niz esatea nahiz, jo? Enara? Enaiz ni izan, Hauek dira, pareja, tori bihotza, hauek... Argoitzek esan du superpolita gainera. Super. Argoitz, hau zer da, zerbaiten hasi dira? Bueno, nik uste guztua da bilela elkar, ez? Eta gainera zuek oso azkar kontuatu zeate, ez? Zeren nabaritzen da, nahi dezuela pareja katea, ja, ez? Eta nik esan detena da, naiz eta ez due pixka kalte egin, zeatik naiz zarete gauza forzatzen, eta hola ez dira gauzak ondo ateatzen, esaten edetena, naiz eta behaiek oso gaztiak izan, haidialak gauzak egiten, osea, de puta madre baino beto, besterik, eta hoi kristona gustatzen zait. Naiz, bai, nola iten duen gauzak, eta bai iten duen bikoteen gatiken. Cabrone. Argoitzek dena esan du, beste aportaziorik badago? Aprobetxatu, esateko, aklaratzeko gauzak, herrita egiteko neri nahi duzuna, Enara. Gantxo gertan ezakitzen. Blokeatuta gaude, normala da. Horrelako gauzak gertatu egiten dira. Eskerrik asko pareja, nahi baduzu eseri. Gorte.